Kaixo artistak, gaur gure gorputza barrutik ezagutzera goaz. Prezaudete aventure honetarako, gaur hiru sekretu ikusiko ditugu gure gorputzean. Arroz aparatua, digestio aparatua, eta lokomuzio aparatua. Eman dezagun hasiera. Lehenengo, arnaz aparatua ezagutuko dugu. Pentsatu, arnaz hartzen duzunean, zer gertatzen den barruan, oksigenoa sartzen dela eta karbono dioksidoa. Joaten dela? Ikusten nola uzkurtu eta relajatzen diren birikak, poltsak bezala, orain digestio aparatura goaz, gogoratzen zara jaten dugunean zer gertatzen den, jakiak murtzikatzen ditugula eta gero, gure urdaiera doaz, odolera pasatzeko ez da, baina esteetara ere, pasatu behar da txiki-txikia, horrela, poliki-poliki, gure barruan, txikituta, odolera energia pasatzen da, eta orain, azkena, gorputza mugitzen laguntzen diguten ezurrek ez da, giratu zein gogorrak eta zenbat dauden, ikasten ari zarete, horiekin batera, giharrak ere ditugu ez da, mugimenduarekin, gainera ezurrek beraien artikulazioekin. Beno, espero dut zuentzako, erabilgarria egin izana, gaur ikasi dugu gure gorputzak nola hartzen duen arnaza, nola mugitzen den, nola egiten den digestioa, eta gainera, atal guztiak hortze dituzue beste bat arte.